Ea, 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 norbait kanpoan ote da. Ea, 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 norbait kanpoan ote da. Langileak, langileak, langileak ote dira. Langileak baldin badira barnera sar ditezela. Langileak, langileak, langileak ote dira. Langileak baldin badira barnera sar ditezela. Ella, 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 norbait kanpoan ote da. Ella, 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 norbait kanpoan ote da. Nagusiak, nagusiak, nagusiak ote dira. Nagusiak balin badira kanpoan egon ditela. Nagusiak, nagusiak, nagusiak ote dira. Nagusiak balin badira kanpoan egon ditela.